Pilotazale agurterdi Iurretako Olaburu pilotalekutik egun handia gaur Iurretan bake txapelketako finalak kadete eta juvenil mailan berehala hasiko da kadete mailako finala 27. ekitaldia du eta beste urtebetez itxura polita hartu du finaleko frontoiak aurten Iurretan jokatuko dute esan bezala. Carmelo Ariznabarreta, ongi etorri. Eskerrik asko. Zu ere hemen jokatutakoa zara, 27 urte badira gauzak dauden bezala postekoa da, oraindik ere bake txapelketak indarrean jarraitzea. Bai, alaxe da, ja, urte pilua, gu gazte-gaztetatik hasi ginen ja torneo hontan, da pintza zenbat urteia daramaten ja laguntzen pelotari enpresa honek, bai Bizkaiko Feakuntzako laguntzarekin, alkarrekin antolatu dugu txapelketa, da zenbat jente pasatu dugun txapelketa hontatik, ez? Ederki ba, esan bezala prest dira dagoeneko kadete mailako bi finalistak eta nola kadeteetan ala juveniletan Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko lehia izango dugu. Kadeteetan finala jokatuko duten bi pilotariak, batetik Gorriz Jokin Altuna Gipuzkoarra amezketakoa eta bestetik Arrankudiagako Ander Arandia Urdinez jokatuko du. Bai, kadeteak dira, baina bigarren urtekoak, 16 urte dituzte, martxoan betetakoak gain zuzen ere. Eta Carmelo, ze itxura hartzen diozu final honi? Bata aurrelaria, Jokin Altuna, jokalari trebea, pilotari trebe eta azkarra, bizia, bestea atzelaria, Ander Arandia. Bai, alaxe da, ez? Mano-mano partio hauetan bakoitza hori bere postura eramateko jokua egingo dabe bat aurrera beste atzera. Ikusten da Altuna pelotariagoa dela, ez? Jogo eta usteo teknik aldetik eta usteo aukera jokaldi asko gehiago egiteko eta Arandia berriz atzelaria, jotzaia, batez bez eskuma horrekin, pelotari jotzaia eta ikuskua bakoitzak nora eramaten duen partidua, ez? Behar bada ez ustean iritsi da finaleraino Ander Arandia, bat oso gutxi ibilita, etorri delako final honetera, askoko minez ibili zen, trinketean asko, gero horre Dublinen ere izana da, beste pilota modalidate, one wall izeneko modalidate horretan ere, beraz gutxi ibilita, etorri bakarrik ez, finalerako selkatu da. Bai, alaxe da, ez, baina, uste dut esaten dabe, pelotari eskuma gorra dekola eta kadete maila mitza Bizkaia mailan, berak markatzen du nivela eta juveniletan beharritzen dela partidu askotan joatzen da lan dabe uste dut nahiko ondo biltzen dela. Hasi da partida aurreneko sakea urdin eta ikusi duzue nola erantzun dion aurreneko sake horri Altuna Gipuzkoarrak airez, ezkerra ere zain zuzen ere eta aurreneko tantua jokoan. Bai, ez, Altuna ikusten da oso pelotaria dela, ez? Rekurso askoko pelotaria, da orduen, adin hauetan, teknikoki, ez bai zute frontoitik ataten teknikoki, rekurso gehiago dokana, aukera gehiago doka, bai, atxian bai jokaldiak aurren egiteko, eta uste dut Altuna, areri oso horre izango dela handerrentzako, ez? Erdiko pilota du Arandiak eskuinez nagusitu beharko du, horretxi atera beharko dio etekin Arandiak ezker zehar bikaina Altuna begira noraino bidali du ez azpitik eraman. Botez ari dira orain arte, Altunak txokoan ederki utzi du eta aurreneko tantoa bikain amaitu du Jokin Altunak. Arandiak agindu nahi zuen, baina botera ere eroso aritu da Jokin Altuna eta ahal izan duen bezain laster jokaldia eta bikain amaitu du. Bai, alaxe da, ez? Ikusi da nola eskarka horrekin dominatu du tantua eta aukera okin dagoenean, ikusten jako zerreztasun edekon tanto amaitzeko, ez? Ariande berriz, ez badu dominatzen ere, ikusten da botera asko ari dela eta oingo tantontan ere oso ia 7.-8. kuadro etorri da pelotarren bile eta ez bada airean sartzean asko ibilibiko da eta onatzera etorri eskero uste dut leku asko usten dagoela aurrien Altunak errez tanto amaitzeko. Gustuko pilota aukeratu du Jokin Altuna amezketarrak, Xalton Zabala Botillero eta Anderren Botileroa Luis Mari Larizgoitia da. Xalton Zabala, Pello Zabala, besteak beste eguraldi gizonaren anaia. Bai, alaxe da urte mordoa frontoietan Xalton da amezketako pelota eskola horretan urte mordoak. Euren usketatik pelotari piloa pasatu da Altuna ere, ere konfiantzazko pelotari bat.
Eta 2 eta huts, ez dugu esan, baina partida kadete mailakoa denez 18 tantora da, ez 22 18 baizik, eta bigarren tantoa Sakez egin du, Sakez gaiztoa zen zitala, eta Arandiak ez du eramaterik izan. 2 eta huts. Bado Altuna. Sake luze hau ere, ezkerrez kolpea ondo tira dio, barruan da ozta-ozta, moztu Altunak, eraman, agintzen ari da airearen bila, luze ezkerrez, barrura, eta tanto! Ederki ari da. Ba, ederki, ikusten da postura gehiena manejatzen duela, eta orduen, horrek ikusten da konfiantzazko moten diola joku horrek. Da gainera, Arandiari begustetzet, ez dakit oinak ondo lurrien, ez dakit erdi laban dabile tanto guztietan oin ere, hor junjako apurbe tankak, ez dakit zelan, hor urtetarakoan be, kostaiako, eta lehen be, sakerrestuan ere guzitzete, oinak ez duela ondo jartzen lurrean, ez dakit laban eitzen dabila, doze gertan zaio. Atera du Jokinek. Ezkerrez, Dotore erantzun dio. Bostetik Altuna atzera. Sartu egin zaio, baina ere eskuinez, jarri da Arandia, Altuna. Eskuinka da Dotorea. Zazpit erditik eraman, airearen bila aukerakoa du Altuna, gantxoa eta tanto. 4 eta huts hasiera zoragarria, nahi duen guzti egiten ari da aurreneko tanto hauetan. Eta mugimenduetan, moteltxeago Arandia, metro eta 80 zentimetroko mutila da, baina 78 kilo baino ez egiteko dago. Bai, ondino. Kaletea dira 16 urte. Baina ikusten jako espisua gaiti, baina mugitzerako garaian, ikusten da norre askoz be aurrelaria ikusten jako movimentuk askoz be egokiagoak egiten frontoian, da arean da, gaztia izanik eta atxelaria ikusten jako ondino kantzat ibilterakoan da kostaten jagola, ez? Da gainera, bera partiduan sartzeako behar duena da dominatu, eta orain arte, Altunak oso ondo dominatzen ari da tantua, da gainera bukatzerakoan, ederki, ez? Atera du Altunak, ezkerrez erantzun. Arandia. Eskuinka da ona orain, erditik, zazpitik atzera. Ez da txarragoa hori. Ez, ederra izin da bera. Txokoan, Dotore, utzi era guztietako tantuak egiten ari da. Ikusten da, postura gehienak ja dominatzen dula, eta, ikusten da oso pelotaria dela, eta orain tanto honetan Arandiak aukera izan du azteko dominatzen, da edozein lekutetik dejada bota du, eta gainera bota, eta gainera oso ondo, ez? Tanto ederra. Ezkerrairez bat, Sakez egin du beste bat, gantxo bat ere bai, orain txokoan dejada eginda ezkerrez, eta 5 eta huts. Orain ez du behar adina gurutzatzen, hori ere erantzun, Sake errematean, tanto, 6 eta huts. Erakustaldi ematen ari da Jokin Altuna, ezinean erabat, Arandia. Horreneko Sakea berak izan du, eta hor nunbait, horreneko tanto horrekatua xamarra izan da, Sakeaz baliatuta eta agindu duen ere matea, baina aukera izan bezain Lester, ezkerkada batekin agintzen hasi da, eta azkar amaitu du tantoa Arandiak, eta orain ere alatsuari da. Oso ondo, ez tanto guztia menperatu ditu, eta hain ere Sake ona Arandiak ondo errestatu du, baina ikusten da konfiantza ondia dagoela errematean, da oso errez bukatu du tantoa. Jokine Sakea, luze, barruan, ezkerrez eraman, Sake errematean orain ere, eta 7. ere, modu berean, gantxoa. Ikusten da, olako jokalariekin, Sakea botera, idei ezinezkoa da eramatea, ez? Horregatik goin ikusten da askotan ere, mano-manon, nola kontrarizue, Sake altzetarakoan, 6. kuadroan jartzen da sotamanos, ze bestela ezinezkoa da, 9. kuadrotik errestua egin, da kendu Sakea, ez? Da, olako erremataltzailearekin, ezinezkoa da, 9. kuadrotik kuadro biraltzea, ez? Da, Altunak, Sakeak oso ondo ari da egiten, da errematean ezin hobeto. Eskuti joan zaio pilota, baina ez du astirik hartu ere egin. Atera du Jokinek, ezkerrez eraman, erantzun ona hau, botez jarri da Altuna, eskuinka da ona,
boleaka da, barruan, iritsi eginda Altuna, ia bera, jo du pilotak, atzera ezkerrez, eutsi ez, jokaldi egiten saiatu da, behartuta deja da, eta kanpora azkenean Altunak, eta erabat aserre eta txistu da gorretxegatik, pilota nora jaurti duen itxusi, Joki. Bai, batez be arsarratu da, bueno, usteo nahiko errez heldu dala dejadara, ez? Bera be, usteo konfiantza larri junda da, horre ikustea horrelako rekursua, ja, no, baina, bueno, horre ikusten da, dejara nahiko errez heltzen dala, eta normalean, bueno, bera golako pelotak ezuen galduko, eta amorru hor hartu du, gainera jakinde, mano-manon sakea dekona zer nolako bentaja daukan, da oine, bueno, sufritzea tokatu goiako horrengo tantuan. Bi botileroen esanetara, Carmelo aipadi ezagun apur bat txapelketa hau nola antolatu ohi duten, lehenik Bizkaitarrentzat aurrekanporaketa batzuk izaten dira, eta hor 16 honenek egiten dute aurrera, eta denera, bake txapelketan 24 pilotari izaten dira, Bizkaiko 16, eta gero Nafarroa, Gipuzkoa, Araba eta Errioxatik, bina pilotari denera 24 nola kadetetan, ala juveniletan. Bai, gure sasoian hasi zanean bakarrik Bizkaitarrako ziren urte askotan, da gero hasi ziren beha, bueno, beste Euskal Herriko leku askotako eta Riojanuak eta torten. Da bai, bueno, aukera, bueno, hori mantentzearren, beti aukera gehiago Bizkaitarrek ematearren, Bizkaitarri hau sartzen diez, baina, bueno, gora azkenien ikusten diez, honena sartzen diezela, eta hemen, bueno, azkenien, Gipuzkoa Arbi sartu direz final bietan, da gainera, bueno, ikusten da maila handikoak, ez? Irailaren 19an hasi zen lehiaketa, beraz 3 bat hilabeteko txapelketa izaten da, eta 4 pilotalekutan jokatu ohi da, behar bada gero hitz egingo dugu, aldaketa batzuk etor litezke, hori erabaki beharko dute, baina urtengo pilotalekuak mainaria badino atxondo, eta nola ez, finala ere Jurretan. Lau pilotaleku horietan. Lehen urteetan Jurreta esan sartzean, baina ja aspalditik ona Jurreta sartzean ari da, eta gainera final asko hartu ditu. Da bai, bueno, asmu igual Bizkai aldeti izan, bueno, igual Bizkaiko beste baiara batzutara zabaltzea, eta, bueno, hori uste dute igual datorren urterako, pentsatuta dagoela, ez? Eskerrantxo erra, Bederatzigarren tantoa jokoan, Arandiak bildu. Arandia eskuinez, hor nagusitu beharra dauka, bere airearen bila, ezker aire hori ere zoragarria du, Bai, postura guztiek dominatzen duela, ez? Ja, usten jako behitu, zer. Ze dejada egin duen, gainera, hausartu da nola, hausartu bakarrik ez nola amaitu, ikusten da, dominatuta dagoenean ere, Arandiak badaki ezin dela lokartu, ze behitu nondi bota duen dejada, goiko posturatik gainera, oin ikusiko dugu, ez azpitik, ja goiko partetik, goitik, albotik, eta bueno, nola itxi duen hilda txapainan, ez? Aurreko tantoan txistu egin diote, pilota itxusi bota duelako, eta orain alako mar moduko izan da, zoragarria ederra izan delako tantoa, amaiera ikaragarri eman dio, eta 8 eta berriz ere sake hartu du. Hori da, orain ere, bueno, beste takada luze bat diteko aukera, ez? Sakearekin asmatu beharra dauka, ez du bat ere gurutzatu, eskuinez erantzun dio. Lautik atzera Altuna, garro. Eutsi, Arandiak, ere ala bila, ezker zeharra orain ere lehen horrelaxe sartu dio, eta orain honetan iritsi bada ere ez du eramaterik izan Arandiak, 9 eta 1. Gainera ikusten da, Arandi igual jotzaila da eskumaz, baina Altuna ere 4. kuadrotik esteko bate azorik eskumakin indartzu joteko, oin gainera esker sotamano, bueno, indartu izan da, eta Arandiak ero nire ikusitzat, hankak ezin jarri, ez? Bai, horra zidanean ontzea ikusko da, nola, hankak hor mugitzerakoan kostaiako, eta horre ere ez du jartzen ondo oinak, eta ez dakit igual, zapatillak edo zeharazo degon, baina normalean gauza horiek gertatzen direne, dantzan zabizenean, da momentuz Arandia, partidu honetan, dantzan ari da denbora guztia. Atera du Altunak luze, baina gurutzatu gabe, eskuinez, erantzun dio. Altunak atzera. Sotamano Arandiak, ez da txarra. Atzera eraman du Altuna. Baina ezkerrez ere ederkin moldatzen da. Goiko posturan, ezker zeharra ere bai. Orain ere airez. Eskuinez atzera. Hor txasi behar du agintzen, pilota zaila, oso zaila atera du. Aukerakoa du Arandiak. Zabalera, barruan alda, ez. Eskenien hori, ez? Eskenien ikusten da, joditu Arandiak irulo pelotaka dauna, baina, bueno, kriston rekursua ditu Altunak, eta azkenien,
Arianda zozer asmatzen hasi da luze jotzen eskumara eta azkenien junjako kanpora, ez? Ikusten da, gauza oso ondo inberdila tanto bukatzeko eta horre Arandia, beste golpe bat legin dut egiten da, zoritxarrez berentzako kanpora junjako. Arandiak aurreneko kanporaketan Sánchez Errioxarra kanporatu zuen, 18 eta 8 irabazi zion, Altuna bera baino kanporaketa bat gehiago jokatuta da. Eta gero aipatuko ditugu jokatu dituzten beste partida. Atera du Altunak eta Sakez bigarrena egin du. 11 eta 1. Sakea, eramateko izin da, baina gertatzen danan aurrelari batek gero Sakea airean juten danean, errestu aiterakoan esoi esan hain lasai errestatzera, ze badakizu erresta inezkero bakarrik ez dela balio eta kentzera jutera zan da azkenien utza, ez? Aurreneko lana Sake eramatea izaten da, baina horrelako aurkaria izan da, hori ez da nahikoa, bi gauza batera pentsatu behar dira, eraman eta kentzen saiatu. Horti dator akatzaska askotan. Amartantoren aldea. Hemen da Jokin. Luze hau ere, gurutzatu gabe eskuinez. Horri ondo erantzun dio, baina ala ere airearen bila eta orain. Errekurso ikaragarria. Goin ere, gantzoz jarri da, pelotia arpegira etorriako eta azkenien erdi bolea txudet. Aunque sea, badagi buena inbertsuela, baina lan dabe buena indu ez, da zabaldu ez. Osea, ikusten da jokaldi hori ondo menperatzen duela eta hor ikusten da ez. Arpegira etorriako hazen momentuan da bolea, solsako kuriosoa, baina rekurso ederra ez. Improvisatzeko gaitasuna eta gero postura guztiak, denetik ikusten ari gara. Ikusten da oso pelotari dela ez. 12 eta 1 atera du Jokin Altunak. Hau gurutzatua, ezkerrez, arro, eta gora goiko koltsoira bota du 13 eta 1. Sakez hirugarrena du, ez dugu aipatu, baina Imanol eta Garikoitz Altuna erremontisten hiloba da. Jokin Altuna. Ikusten da, nolako enborra, nolako ez fala. Hori da. Daina ere ikusten da oso pelotaria dela, bai aurrelari, bai mano-mano, eta Arandiak, berriz, ikusten da atxelari da bienean oso ondo ibiltzen dela, baina bakarkorako, euste rekurso gehiago ondino lortu behar dituela ondino gaztie da, baina Altunak gehien bat kunbidalaia gizontzen, ze teknikoki ikusten da oso ondo da bila. Arizaio Luis Mari Larizgoitia Anderri aurrera egiteko ez dakit. Ezetu dion esan keinu baina atzean geratu da azkenean, atera du Altunak, ezkerrez eraman. Altuna, ezker zerra, iritsi eginda, pilota atzean jarri nahi bolea orain, barrura, eta behartu. Dominatzera pasatu du. Eskuinez, zer egiten duen, atzera, guruzatu nahirik, eraman, etzen erreza, beste aukera bat, biterritik atzerago hau, hori ere eraman, nahiko egiten ari da Arandia, hirugarren aukera, txoko handeja da eta tanto. Oso ondo, gainera azken momentura arte eskutatu duen ere dejada, jotzeko posturan junda eta azken momentuan ikusten da, menpenatzen duela oso ondo, jokaldi guztia. 16 urte dira, Carmelo, eta oraindik ezin ezer aurreratu, baina hemen gaia badago, Hori da, gero, gauza asko ondin urtiek faltaiakoz, bera ametza igual, pelota izateko heltzeko, baina ikusten da teknikoki eta jokaldia menpenatzen duela, gizon plaza ikusten da dela, eta, gorputza doien gogortzen, da saletasuna badeko, egingo duela, baina aukera bintzat ikusten dira aukera duela, Eta beste bat, nahi duen guztia egiten ari zaio. Hori da, bolea, gantxoak, sakea, dejada ikusten da menperatzen duela jokaldi guztik, eta, Defentsa ona, ezkerrez ere ederki moldatzen delako. Ikusten da gaur errez da biela, baina, askotan errez ibilita ez da ikusten menperatzen duzule postura guztiek, eta gaur bintzat ikusten da gaur errez da biela eta gustora, baina danetat egin du, 15 eta 1, markagailu hori etzegoen ondo, 15 eta 1, atera du Altunak, 3 tantora du garaipena. Eskuinez, barruan, ozta libratuta orain txokoan utzi du airez eta zabalera zijoan ederki engainatu du. 16 eta 1, lehen esaten hasi naiz, Arandiak bigarren kanporaketan zubikarai,
utzi zuen kanpoan, Zubikarai Markinarrari 18 eta 14 irabazi zion, eta urtengo bake txapelketan Altunak lehen da biziko partida azaroaren 21 jokatu zuen, duela gutxi beraz, Espinal Nafarrari 18 eta 10 irabazi zion, eta gaur hilak 30 ditu, duela 3 egun. Bai, martitzenean joatu zen semifinalak. Etxebarriari irabazi zion Arandiak, 18 eta 15, eta Altunak Darior Berriosarrari 18 eta 6. Bai, hori da. Da, bueno, jenteak esaten zuen Dario zala favoritoa, honeko joku maila handia manduela txapelketan, baina, bueno, ikusten da zergaitik geratu zan zeian, ez? Bai. Ezkerrez, txokoan utzi, iritsi egingo da, behartuta, beste egin du Arandiak ezkerrez atzera orain, eta 17garrena ere egin du, tanto batera du txapela garaipena Jokin Altunak. Izerdi handirik bota gabe, gaur hotz daude bazterrak. Bai. 5 gradurekin etorri gara, Carmelo, eskerrak pilotalekua berotu duten. Bai, nahiko gainera batua dela, eta, bueno. Berogailu handi batzuk jarri dituzte, eta horren itzalita daude, baina hotz handia kanpoan, eta eskuzartak azken sakea baitu Jokin Altunak, kolorerik ez. Orain arte, final honetan, kadete mailako finalean. Orain ere keinu aurrera joango zelakoa, baina azkenean botez jarri da, irrist egin du orain ere, eta hortxe amaituko du, begira nola utzi duen, ezkerra efektuarekin zabalean deja da, erakustaldia parta. Hori da, ikusten da gaur errez doiela partidua, da orduen, aukera gehiago dau danetat egiteko, ez, baina horrek gauzak egiteko jakin inbidia egiten da, ikusten da berak menperatzen duela oso ondo, ez? Azken tantoa, begira, nola, zeinen ondo amaitu duen. Hengoan Jeusillako pelota beratxo hau, da azpitik ere, ikusten da, nola efektuarekin nola geratu duen hor pelotia zabalean, da, gaur guztu erabili da, oso errez, jokaldi egiterakoan, baina dainotxut horrek gauzak egiteko, jakin inbidiez, da, berak erakutsi du, kriston joku egola. Jada berotzen ditugu, juvenil mailako bi finalistak, Eki Ziarrusta eta Xabier Erostarbe, eta kadetetan 20 minutu iraundu finalak, bertaratu diren zaleentzat zoritxarrez esango dugu, erakustaldia pilotari bakarrak eman du eta denetik ikusi diote pilotari horri, baina lehia nahi izaten dugu pilota zaleok eta gaur ez dugu alakorik izan. Iaz Gomezek irabazi zuen kadete mailan, orain 2 urte Elezkanok, iaz gero Elezkano juveniletan irabazi zuen, eta aurten lekukoa Gomezi kadeteetan ondo merezita gainera txapelketa bikaina egin baitu, nahiko erraz irabazi ditu jokatutako bi partidak, gaur 3. Jokin Altuna txapeldun, beraz kadete mailan berela izango dugu juvenil mailako finala hemen Biurretan Olaburu pilotalekuan.
Fernando, horrela egingo dugu bideoplanoan? Bai. Te presento como Bake Kafeak etxeko ordezkaria, ez? Cafés Bake. Cafés Bake, vale. No me gusta, son personas y personas. Zuek esan, Gero zein dut, Fernando, neonek editatuko dut hau orduan, Lasai hon, nik konponduko dut. Eta juvenilen partida hasi aurretik, Bake kafe etxeko ordezkari batekin hitz egingo dugu, Pelayo Serrano da gurekin. Pelayo, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, ¿cómo empezó la aventura de Cafés Bake con el mundo de la pelota? Bueno, pues... hace ya 27 años. Hace 27 años y como se hacen estas cosas en Euskal Herria, ¿no? En un choco hay que organizar un campeonato, venga, pues estaba también Chechu Bake, Maribel Bake, venga, pues nosotros patrocinamos en la cena. Y al día siguiente le llamaron, oye, que ayer quedamos en hacer un torneo para chavales, hay que lanzar la pelota, hace 27 años, hay que tenerlo en cuenta. Y bueno, pues a partir de ahí se empezó a celebrar el torneo y bueno, hasta hoy, esperemos hasta dentro de muchos años, ¿no? Pero contentos por ello. Esa iba a ser la segunda, no sé si otros 27, pero con la que está cayendo, ¿algunos más? Bueno, la intención es seguir, desde luego, está cayendo para todos y para nosotros también, porque el consumo ha bajado, pero bueno, una de las filosofías de Cafés Bake, aunque no salga mucho en medios, por eso agradecemos mucho que estéis hoy aquí, es bueno, ayudar a formar a los chavales desde pequeños en valores que les sirvan luego como personas. El sacrificio, hay que entrenar, el esfuerzo, hay que ir, el compromiso, la solidaridad. Yo creo que son valores en un tramo de edad muy importantes para que después las personas se vayan desarrollando y vayan asumiendo esos valores en su vida personal, ¿no? Porque al final poquitos llegan, el embudo es muy estrecho al final del que puede vivir de la pelota o de cualquier deporte, pero es la formación lo que pensamos que es más interesante. Hablamos de chavales jóvenes, cadetes de 16 años, juveniles de 18 años. Bueno, hemos visto un primer partido en el que la exhibición de Altuna ha sido impresionante. A ver si vemos algo más ahora en juveniles. Yo espero que sí. Lo que ocurre es que en el mano a mano, que hay pocos torneos de chavales, bueno, pues al final el saque manda mucho. Yo creo que bueno, pues Altuna tenía ya... era favorito, no tanto, pero bueno, ha cogido el saque, no ha sabido Arandia cortarle en algún momento, ha tenido una posibilidad, pero bueno, no hay nada que decir porque el resultado es rotundo y claro. Bueno, eskerrik asko, a seguir así. Venga, eskerrik asko soy. Ederki Pelayo Serranorekin hitz egin da, orain juvenilen finala ikusteko prest berehala hasiko da.